Jende etorri den gure mundu magiko eta liluragarri hau ezagutu eta ikertu nahi duena. Arbaso, jeinu, aztizak batu eta Euskal Herriko jaiko eta jainkose buruz jakin nahi duen jendea. Asko zoroen asmakizun untxarala pentsatuko dezue, baina ez da horrela, ez, orain ikusiko duzue. Nik begiak ireki zabal, arnasa sakon hartu eta bidai magiko honetara gomidatu nahi zaituzten. Eta nola ez, bidai honekin gozatzera. Hasi egingo gara, bai ama, nire burua aurkeztea astu zaretz. Ni Mari Telletakoa naiz, bai, Maritxu Telletakoa. Etxeko txikienei hortzak erortzen zaizkienean, ziztu bizian joaten naiz hortz bidean, eta nire laku magikora eramaten ditut hortzak. Eta ordainetan oparitxo bat usten dizuet. Aspaldian naiz astigarra gara etorri. Aspaldian ez den nire abesti kutxuna entzun. Kantatuko aldidazue. Bai, lagunduko didazue. Bat, bita hiru. Mari Telletakoa, Gonagorrikoa, eraman orzarra, ekarri berria. Lehiora atera eta besti hori kantatzen badidazue, ziztu batean etorriko naiz astigarra gara hortz bila. Konforme? Beno, orain hasi egiko gara ikuskizunarekin, eta hasteko niminoen mundu miresgarriarekin hasiko gara. Entzun alduzue inoiz, iratxo edo deabrutxo hitzik. Bai, hau gure artean dira. Horentxe datoz, 3 urteko iratxoa. Aurrera!
mitologiako mundu zoragarria oso. Seguru nago ezagutzen dituzuela, oso ezaguna dira. Erreka ondotan bizi dira. Emakumezkoak dira, baina oinak oiloarenak dituzte. Eta oso gustuko dute, urrezko orraziekin beraien adatsak orraztea. Bai, lamiak dira, eta hartzaiekin batera datoz. Hartzaia eta lamiak. Aurrera ba!
gerturatu ziren. Neska batekin dabilela. Herrikoa ez da. Ni horzea ibili nahi galdezka. Eta horretan ziur nago. Herrikoa ez da. Ni norekin dabilen enteratuko naiz. Iara zokan, tabernan eta leku guztietan gaitituko dut. Eta bai, enteratu ziren. Eta azkarre. Bagatik, zer dakizu? Norekin dabilen, Martin. Norekin? La niña batekin. Erreka marirekin. La niña batekin, Jesus, Marieta, Jose. Irakurre modukoa. Hori ez irakurre modukoa. Errekan ibiltzen dira notxagabe horiek. Eta ez irakurre modukoa. Irakurre modukoa. Zer, nahi egin behar dugu. Nahi
lana. Eta gure amonak esate zuen, sugarrekin elkartzen denean, sekulako ekaitzak sortzen direla. Ai, ama, uste dut gaur elkarrekin adozela, joa noa ekaitzetik ieski. Bidaiatzen jarraitu nahi? Ai, goaz, aurrera gure bidai magiko honetan. Hemen, gure artean, bizi izan diren, bizi diren, eta biziko diren, erraldoi handiak dauzkagu. Oso handiak izan arren, ez izan beldurrik, bihotz
onekoak dira dana. Basajaun eta Basandere datoz. Biak artaldeak zaintzen ibiltzen dira. Ea, badatoz, Basajaun eta Basandere.
Zaletasun bera duten 4 metro inguruko erraldoi jakintsuak dira. Eta Martin Txikiren kondaira dakarte. Ea ba!
Ez zela hori falta izan.
Eta mundu miresgarri honetan falta zaiguna? Bildurgarria, nahi bintzat bildur pixka bat ematen dit. 3 buru dituen animalia bildurgarria. Ahotik sua botatzen du eta baita ikutzulotik ere. Batatak!
gaueko dator orain. Gauean ateratzen diren pertsone, zigortzen diena. Eskerrak, eguzki eta ilargiarekin batera datorrela. Aurrera ba!
Badoaz Amalurren alabak, eta orain badakizute zein etorriko da? Amalur bera. Amalur, lurraren ama. Marirekin batera euskal mitologiako pertsonairik garrantzitsuena da, dudari gabe. Eta bere barruan sekulako altxorrak gordetzen dituena. Tartalo, aterbeltz, lamiak berriz ere, eta basa jaunarekin batera gato. Ea ba, Amalurra.
bezala deskribatu dituzte, baina ez da horrela. Ez da horrela. Sorginek badituzte